Bilduma jostagarria duzu. Egia alda denak zuk jandakoak direla Aurjale. Bai. Arraioa zer da hori. Apustu egingo nuke bizarrurdin pirataren ezurdura dela. Nire auzokide Frankensteinen kaskezurra da. Txoritxoa jantzen zuen beti, eta bisitatzera etorri zen egun batean naforitan jan nuen. Baina zer da hau, Aurjale? Uste nuen kontserbako janaria etxitzaizula gustatzen. Eta zen izuzun janari izuzuari. Joan ez dudan hauntzaren aragia da gustara probatuko nuke. Honek egiatan du. Orain ahaztu jateaz. Zabalitzazu ondo begiak eta begira ona. Primeran pasako dugu. Ezin du sinetx ikusten ari naizeta, tamaina bereko iruneska. Ez dakitzen iruditen irukaneloi ala irukroketa. Eta zergatik ez iruko jarakada bakala hau gibelolio? Ezberenok! Tripulazio munduko lehenengo lixa burdina martxan jartzera doa! Juhu! Lore distiratxua irupetan argi egingo du. Arropa zuriak aspergarriak dira. Bai, nik ere bat margotuko dut. Ekaritzazu hona zure magiarekin goseak akabatzen angota. Gainera ez urdura txiki horiek nire biltumarako nahi ditu. Inozo alakoa, zu bezalako hiru Aurjalek ere ezingo lituzkete irukiak harrapatu ez dakizu nolakoak diren. Nire gazteluan sartu diren guztiek nire urtanian amaitu dute. Inork ezin dit aurre egin. Zu ere aizakarra eta egoskorra izango espazia nire urdanian egongo zinateke orain. Kontu zibili gero nahiko bano zeure burua janaraziko nizuke. Ongita, orain gonetan zuk irabazi duzu. Baina sairazu zer egin behar dudan iruki horiek jateko. Izatoz onakan kailu hori, eta entzun ondo nire plana. Ez dakit, baina uste dut oraingo plan hau izugarria izango dela irukientzat ere. Beno, neskak, badakit hemen barruan zaudetela. Zer da hori? ¡Ezustea! Ongi etorri sorgina, egarria duzu ala? Edo agian igeri egin nahi duzu? Igeri lekuan sartu baino lehen dutxatu egin behar da. Igeri leku polita, txiki samarra, baina estalia da, eta gainera girotua gaur egungoak bezalakoa, punta-puntakoa. Nolako zigorra ezarriko diguzu oraingoan? Zigorra, zer dela jalastana. Zigorra nahi dugu, horretarako lan egin dugu. Uste dut oraingoan merezi dugula. Horixe sorgina gurea da. Zigorra nahi duzu ez da. Hitz ematen dizuet gaurko zigorra ez dela jostagarria izango zuetako inorentzat. Eutsi gogorroso urrun joango baitzarete. Aurjalearen
gaztelura joan eta ez itzuli. Zorze zarra izan irukiak. Asko faltan da etxera iristeko. Lasai, mutil, hemen Jesus batean iritsiko gara. Bide aurkitzen dugunean. Galduta gaude, zenbat eta gehiago ibili galduago. Ara, erpurutxo, askoz politako zaude, ahoa itxita. Zergatik isildu behar du, txikiena zarelako, eta txikiek dena txikia izaten dute, besoak, hankak eta baita burmuina ere. Orduan pazientzia ere txikia izango dut, ez dut gehiago ibiltzeko asmorik nekatuta nago. Zerbait entzun dut alde horretan. Oker zaude, beste alde horretan izan da. Zertzen hori? Basoko mamuak dira, non nahi daude, inguraturik gauzkate. Kaixo lagunak! Zein ipuin da hau? Ni erpurutxo naiz, eta hauek nire anaiak. Gure aita gaixorik dago eta basora etorri gara egur bila. Nik galdu egin garela esaten diet, baina ez didate jaramonik egiten. Gu ere galduta gabiltza. Benetan, orduan gaua pasatzeko lekoa bilatuko dugu. Lehenbizi zerbait aurkitu behar dugu sabelak betetzeko. Noski, ideia bikaina. Gure planak betetzen ari dira. Orain bidale zure zerbitzaria baso ilunera. Oraitxe bidatzeko asmoa nuen. Igor! Behar dudanean ez da inoiz egoten bilanoa. Orain nire pospolekin jolasten. Nahi duzu. Zatozona! Baso ilunera joan behar duzu oraitxe bertan. Oso berandu da. Naiz joango bota miragarriak uzten espadizkidazu. Oinu txikal zaude. Ez, zure botekin bizkorrago joango naiz. Ez ditu eta jantziko nire bota miragarriak. Lehenago jango nituzke zerbitzariari utzi baino, zoaz! Bizkorrago txoriburu! Urrengoan ontza errea jaten utziko diot aurgalean. Hori da jalai dezagun festa! Zuaitzi hartu hori ikusten dudan hirugarren aldia da. Bietako bat, leku berean itzulik agabiltza edo zuaitz hori gure atzetik dabi. Nire ustez bera, perrago. Begira, hor aurrean zopa saltzaile bat ikusten dut. Helene, basoan ez da zopa saltzailerik egoten. Zopa beroa, goxo-goxoa, nork nahi du? Nork dastatu nahi du barazki eta sugandila zopa? Eta perretxiko eta sugandila zopa? Eta sugandila zopa sugandilako puru bikoitzarekin? Zeitxarra dagoen, hau edan ezinezkoa da, sugandilak gordinak daude. Ezagutzen alduzu gaua pasatzeko lekuren bat hemen inguruan. Errepikatuko alduzu galdera. Gaua pasatzeko lekurik. Nik ez dut lo galerik. Ez da nik ere, baina besteak lo daude. Egin dezagun lo guk ere. Sugandila sopak ez du